Naiz irratian, bigarren kafea. Astelena biharamun, ezinez lertzear nago. Sabeleko kalambreak, ezin dut gehiago. Ta zerrondo pasatu nun, ura gaua atzokoa. Denbora luze batean, gogoratzekoa. Kaixo, barkatu, hau da bigarren kafea? Arte eszenikoak, musika, bidaiak, emozioak, ekonomia, giza eskubideak, harremanak, eta horrelako gaiak seriotasunez lantzen dituen saioa. Epa. Ui, bai, barkatu, garazi arrazoi duzu. Eske, gaur da garaziren lehenengo eguna, eta hau nekatuta etorri gara, hau lotxa. Baina, bai, hau bigarren kafea da. Zehazki bigarren kafearen 172. saioa beraz, asgaitezen eta lasai zerbait erori zaionari. Gaurko egunez, zer? 1983 urteko martxoaren 15ean sortu zen Euskal Idazleen elkartea, Euskal literatura zabaltzeko asmoarekin. Euskal idazleen eskubide profesionalak eta moralak defendatzeko eta euskalgintzan eragile izateko. Eta gaur egun 380 bazkidetik gora ditu eta hainbat argitalpen eta kultura ekimen egiten ditu. Haien artean, Egats, literatura aldizkaria eta liburuen xarma bilduma. Euskararen gaiarekin jarraituz, gaurko egunez hasi zen 7. korrika. Gasteiztik abiatu zen eta Baionan bukatu zen korrika euskaraz Euskal Herria lelopean. Zaitzura handi, bide bazterrian, lusar eraiten ari, baratze izkinean. Pulso balasterkari pasatu aintzinean, aizinan pandana hori zedebru otezian. Lusar bat, lusar bi, korrikazian hori. Eta gaurko egunez, 1809 urtean, Jose Maria Zubia Zigaron, Aita Mari, Marinel, Zumaiarra jaio zan. Hainbat marinel eta arrantzale itsasotik salbatzeagatik da ezaguna. 1871 urtean, enbata bizia izan zen eta itsasontzitik erori ziren pertsonak bizirik ateratzea lortu zuen. 1876 urteko urtarrilean ekaitze izugarria eltsa zen eta txalupak Pasaia eta Donostiako portuetara itzultzen saiatu ziren. Elkano lehenengo itsasontzia etzen Pasaiako portura iritsi eta badiaren sarreran hil ziren gizonak. Elkano bigarrena itsasontzia Donostiaraino iristen saiatu zen, Aita Mari laguntzera joan zen txaluparekin, baina ez zuen itsasoaren aurka egitea lortu eta bi itsasontziak ondoratu ziren, Aita Mari ere bertan hiltzen. Aita Mariren historia ezagututa salbamendu itsasontzi bati bere izena jarri zioten. Saioan ere izan genituen Aita Mari itsasontziko laguntzaileak. Da 2017an hegaluzeak harrapatzeko erabiltzen zen ontzi bat zahar berritu eta Mediterraneoan pertsonak erreskatatzeko erabiltzen hasi ziren. Aita Mari, Mayday Terraneo itsas salbamendu proiektua jarri zuen martxan erakunde eta voluntario askoren laguntzari esker. Gerratik, gosetetik edo zapalkuntzatik ontzi ezegonkorretan ihes egiten duten pertsonei laguntzea dute helburu. Mediterraneoko migrazio krisiari aurre eginez. Otsailaren 12an hasi zuen azkeneko bidaia. Itsasontzaren 5. misioa hasi zuten 13 eskifaia kidek. Otsailaren 19an Europara
egitera bidean ziren 102 pertsona erreskaratu zituzten. Egun berean, beste ontzi batean zauden 46 pertsonari elikagai eta txalezko hornitu zituzten. Ezin bait zituzten aitamari nartu. Aizu ez, azkarrik gazten da bengarazik, lehenengo guna da, eta jada sartu da efemerideta, baina buru belarri. Azte taldea daukagune, Bai, bine, norbaitek heldu beharko dio saioari. Ikusi ez Goiurin aurpegia, ze uste, efemerideak astuta azkala pixka bat, eta bart Grammy sariak ikusten aritu dela ordu txikitan. Bai, eta pozpozik nago, Beyoncé atzo 4 Grammy irabazi zituen, rap abestio berenarena, rap aktuazio berena, rhythm and blues aktuazio berena eta musika bideo berenaren saria jaso zituen. Horrela, 28 Grammyko sorta lortu du, emakume abeslari sarituena izanik. Wanna see some real ass, baby, here's your chance. I say left cheek, right cheek, drop it low and swing. Texas up in this thing, put you up on this game. I be parking my frame, gang, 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 gang. If you don't jump to put jeans on, baby, you don't feel my pain. Please don't give me hype, write my name in ice. Can't argue with these lazy bitches, I just raise my price. I'm a boss, I'm a leader, I pull up in my 2-seater, and my mama was a savage. Taylor Swiftek 3. irabazi zuen urteko disko onenaren saria. Orain arte Frank Sinatra, David Bowie eta Paul Simonek bakarrik lortu dute. Beraz, Taylor Swift da 4. eta lehen emakumea. Eta Billie Eilishek irabazi zuen urteko grabaketa oberenaren saria. Everything I Wanted abestiagatik. Eta urteko abesti onenaren saria Herrek irabazi zuen I Can Breathe abestiarengatik. George Floyden omenez egin zuen abesti hau eta arrazismoaren aurkako eta poliziaren indarkeriaren aurkako ikurra da. Eta naztu betorrelako abestiak entzutea, ze berri honak. Bai, Amerikako Estatu Batuetatik mundu osora zabaldu zen Black Lives Matter mugimendua berriro ere duela hilabete batzuk, George Floyden ere hilketaren ondorioz. Ematen du Euskal Herrira berriz beste zerbait iritsi dela, zaborra edo, ez dakit. Bai, arrazoia duzu. Atzo baserria programako azkeneko saioa izan zen EITB-en eta finalera itxi zen lehiakide batek Blue Lives Matter mugimendu ultraeskundarraren jertxe bat zeraman. Gero kontatuko dizue zer gertatu zen eta zer reakzio egon ziren. Eta nik musikaren inguruan itzengo dut. Gure garunean zer eragin duen azalduko dizuet. Barkatu, baina hori etzen nuen ostiralean egin behar? Bai, ostiralean azalduko dizue, bino hain gauza interesgarriak eta hainbeste euki genitun, etzian den boik eman. Baina gai horri esaldi Goiurik heldu behar. Aia mazgen, ja, nire ezak beratzen. Bale, ez, nik musika zitzen dut baita, baina abestietan izkutatuta duen mezuak edo abestiekin erlazionatuta duen bitxikeriak azaltuko ditut. Bale, ados. Hainbeste musikarekin asteazkena dirudi. Bai, asteazken itxura du honek, baina astelena da martxoak 15 ditu gaur eta ongietorriak nahi baduzu ebintzat, bigarren kafera naiz irratiaren sintonia da. Zuekin Fariba Seijan Uriarte eta munduko emakumeri konjuntatuena. Arratsaldeon. Ondo fijatzen bazarete irudian ere jakingo duzu zergatik ari garen. Amaia Resende egilo arratsaldeon. Kaixo. Zemuzko astelena, ona? Oso, na. Bai. Izugarria. Ai, gaztetasuna zer dan, Zu Goiuri pixka bat ilunagoa, burumakurragoa duzu astelena? Ez, erkin hau. Goiuri ez eizarandia, ongi etorri! Arratsaldeon.
Eta gaur estreinekoz gurekin dagoeneko harrapatu du bigarren kafearen faktoriaren laborategiaren eromena, giroa, gaur bereziki berdeskari ginen goizetik gainera, hemen ez tokit, tira. Ongietore bigarren kafera, Garazila Salmandoz. Kaixo, eskerrik asko, atope. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide, esan da bezala, gaur bigarren kafeak 162 ditu, martxoak 15 arratsak, lauak eta 10 minutu guk gogoa mordoa saioak gauza kontatzeko ez da gidastiara izango te dugun beraz. Plazera baduzue segi hor ongietorri eta arratsalen guztioi bigarren kafean gara. Del quejío y del estruendo de Montoyas y Tarantos. Vengo de un entierro por la tarde, de los duelos que vendrán. Vengo del Enrique y del Roberto, de las canas del mercado. Vengo repleto de soledad. Vengo de la Antonia y la Vaquera, vengo del de San Fernando. Aitzakiak balio izan digu eta gaurko egunez Kutxi Romerok kaleratu zuen, bere bakarkako ibilbideko lan, esango nuke eder bezain ezagun hau, ez delako ikaragarezko arrakasta izan duen proiektu edo diskoa, baina tartean badira horrelako kantuak, vengo del mercado hau bezalako xeak. Jo no soy nadie, diskotik 2016an gaurko egunez kaleratu zuena, eta badituelako Kutxi Romero Mariako abeslari eta letrakilearen ohiko doaioiek hitzak ederrak direla. Vengo a que me dé el viento del pueblo que Miguel supo soplar. Vengo de subir con la marea a encallar entre tus brazos. Fanklubak ere dagoeneko zabaltzeko moduan izango gara, Goiuri, zure Instagrama? Abildua bigarren kafea. Ui! Epa! Kontatu digute Jon Lizek esan du kanta honen karaokea dagoela YouTubeen. Ze kantarena? Temporarena, bestiarena. Bai? Ze ona? Vengo de regar con sol y sombra las raíces de mi andamio. Eta guk maite duten tartean murgildu behar dugu. Banan. Eta post gara, maite dut ugari, maite ditugu. Iaia izango da sekzioa. Nora abiatuko da? Zukarazi prestatuko zenuen zurea, ezta? Ez izugu abiatzeko eskatuko, lasai. Baina zurea prestatu duzu? Bai, zerbait pentsatu. Vale, urbildu mikrora, ez duko ezkeiten, Lase. Amaia Arraxandegilo, zuk astelenan zenula, abiatu beharko duzu? Nola gustatzen zaizun isirikatzea? Txintxua! Bai, prestatu dut nire maite duta. Eta maite dut, leheno Faribarekin hitz egiten, biek ekarri dugu kazadora bakeroa, eta esan dugu, gatoz biak konjuntatuta bezala, ez? Eta ikusi dut, goazela konjuntatuta kazadorarekin bai, baina arropa estiloan guztiz desberdin. Etorri da elegante, guapa. Bai. Eta ni etorri naiz, ere oso elegante eta oso guapa, baina txandalakin eta horrela, beste modu batean konjuntatu eta arropa. Eta gustatzen zait, eta maite dut, nola, zakin nola esan, izan kamiseta bat, izan soineko bat, pertsona bakoitzak ze estilo ematen dion. Eta desberdintasun hori, maite dut. Ze ona. Vengo repleto de soledad. Faribasi Januri arte, zein da zure maite duta? Nik maite ditut nire bigarren kafeko kideak. Oh. Euren jakituria maite dut, euren gogoak maite ditut, eta euren ausardia. Eta Ai. Fariba, zerbaitengatik zaude bereziki unkitzetik gertu? bai. Ai, eske ez dugu esan. Ja, baina ez esan. Jendeak Ez baigo esaten igual ez agertatzen. Baina gure entzulek jakin behar dute. Bai, merezi dute.
Gaur Faribaren azkeneko eguna da. Maite zaitu, maite zoratzeraino, ederragorik ez da zu baino, zeurea dut nik begian argia, zurekin berrizpenak zer dia. Bueno, baina esan beharra daukagu Faribak abandonatuko gaituela, eta hori ez dugula gustoko baina esan beharra daukagu bere, bueno, ogibiderik ogibideena, egia da, hemen polidrikotasuna zaritzen garela tarteka, eta denok ditugula ofizio asko, baina batzuk ofizioien artean baditugu batzuk egiazkoagoak, ez? Kazetariago gara, eta beste batzuk, aktoreago dira, eta ez da dena kontatu daiteken, bai, ez? Eta Faribak, hilabete batzutan behintzat abandonatu behar gaitu, rodaje sendo batean murgildu behar duelako, Fariba. Bai, la unidadeko bigarren denboraldian. Non ikusial izango dugu eta noiztik aurrera? Movistar Plusen, bastakit igual atorn urtien, edo urte bukaeran. Ai. Eta orduan, horrelako egoera batean izango dugu, apatean, egunen batean, Ainhoa Marzol, esanez, puri-purian tartean estrenatu behar dugula La Unidad, eta orduan esango dugu, entrevista hitzaki bat izango dugu, eta hori izango da Fariba Xijan. Ainhoa Marzol, arratsaldeon, ongitorri bigarren kafea. Aizu, adiari jarraitu beharko dugu La Unidaden nondik norakoaz, hor badugu elkarrizketa erres bat izango dugu. Faribak telefon hartzen ez badigu, bagoaz Madrilera, eta zaplasteko gaztengea hor goiuri amaia eta iruak bin, bla, Ai, barkatu, bai, arrazoi dezu, Ainhoa, idatzi barrutik, esan ez, aizu, doble entzuten dut, orain ondo entzungo gaituzu Ainhoa, nire errua izan da. Bai. Ai, hasta lena. Aizu, zein da zure maite dut, Ainhoa Marzol, prestatu duzu? Nere maite duta, bueno, eske orain Faribarian gonioke maite dut bat, gozada bat izan dalako bere zautzea egun hauetan. Beraz, nik uste dut horretiko detela. Aizu, badakizu Ainhoa Marzol, fisikoki gurean izango dugula... Zer? Bai, Laister gainera, martxo bukaera aldera gurean izango da. Horre programaren bat kuadratzen digu. Ala, fetxa horietan gurekin izateko, ze aurrez aurre. Bai. Nik ez dut ezagutzen, zuek ez da? Inork? Arazo teknikori gabeko programa bat nola izango te da? Bai, igual dedikatu behar diogu ordu oso bat puri-puriani, ez? Eta Agian, bai. Igual... Es que, claro, inork ez badu ikusi Ainhoa Marzol aurrez aurre, igual itxaslami bada. Ez dizkigu hankak ikusi. Instagramen ikusizkigu. Aurrez aurrekotasuna ia da bere xixamarra dela. Baina igual ez dara matarroparik. Gerritik bera. Haze astelena. Posible da. Aizue, maite duten jarraitu behar dugula, hemen ari garela batera eta bestera. Goiuri, sorpresatu duzu zurea? Bai. Ui, ze sorpresa. Aizu? Ez gorma dela. Zine zure maite duta? Bida, nei... Bueno, gaur da martxoak 15. Martxoko idusa. Nei gustatzen zait, eguna arraroa danean, edo zerbait giroa arraroa danean, aurkitzea aitzaki bat, arrarotasun hori azaltzeko. Gaur, eguna pixkat arraroa da. Eta gu gaude pixkat aztoratuta. Zagita astelena dan, edo zer da, baina gaude aztoratuta. Eta, bueno, Shakespeareak esatezun martxoko idusekin kontu handi zibili bertzela. Beraz, gaur erabakidet, gaur gertatzen den dena, martxoak 15 dalako gertatzen dela, eta errua martxoaren 15arena da, eta ez gurea, eta askoz lasaiago nago. Así que, hoi maite dut.
Zer da idusa? Egutegi. Erromatarrean, Bai? hilabete batzuetako 15. eguna da martxoko idusa. Hola deitze zitzaion, gero egutegi Gregoriarrera egin genuen salto, eta galdu zan ohitura hori, baino martxoko idusa egun garrantzitsua da, ze Julio Cesar martxoko idus batean hil zuten. Eta horregatik famatu egin zan egun hau, eta Shakespearek Julio Cesar liburuan idatzizun kontuz ibiltzeko martxoko idusekin gertatzei darako horrelako gauzak. Eta hor hartu zen pixkat ospea, eta gero kultura munduan liburu eta pelikula eta abizti askotan aipatu da. Beti pentsatu, Los Idus de Marzo pelikula nondi zetorren. Zara dikasi dugu. A ber, hemen ja orden hautsi dugu. Garazi, zein zure maite duta? Bueno, asko gonez pentsatzen. Bai. Eta maite dut, bigarren kafeko saioko kideak ezagutzea azkenean. Eta hurrengo asteetako egunak eta orduak zuekin pasatzea. Baden oso politia, baina nik maite dut nire lankideekin honea iritsi da astendean dena zalaparteaka, zakilak gora, vaginak bera, Beyoncéren titiak ez dakizer, barreneko arropak ez dakizer. Vaginak gora beti. Hori pixkat klasikoa da ez? Oso misioneroa. Bueno, eske zu salbatzagatik zan. Esan dezu zakila gora eta vaginak bera, eta esan de TPPP. Hemen ez gehoa heteropatriarkatuaren zaleak, Ez, baina vaginak bera eta zakilak gora sortzen da. Wow! Dena pentsatak, Goiuri tiktoker. Egia da, eske ikasten haitu naiz dantza hau. Ba, zera, programa azteko moduan garela. Ainhoa izu paseako emozionatu inda? Ez, leheno tipula mozten atxu naiz, eta hoain etortzen naiz, zait. Ai, tipula. Tipula? Baina, kontuz behatzekin ez, atzak tipulan izan baidezu begirikutzeakoan okerragoa da. Ai. Badakat, arpegi erdia negarka, eta beste erdia ondo. Nahezu momentu batean eskuak garbitu... Ez, hemen programa hasi dezakegu. Bai. Dezakegu. Classic, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? What's happening? Bitch, I'm a savage. Classic, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? What's happening? I'm a savage. It's the stallion and the beat. FaceTime going down. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bainoa Marzolekin puripurian tartean murgildu behar dugu, eta hortarako badaukagu joan den astean utzitakotik, joan den astean aipatu baino oraindik ere, ze gertatu den kontatu beharrekotik, emakumeen egunaren inguruan, emakume zuzendarien inguruan aritu eta hor utzi genituen kontutatik, Marzol oso rebaibal gorko sekzioa. Gustatzen zait, aurreko astearekin lotzea gauzak, hola entzuleak ere, astero hemen baldin badaude, jarrai dezaten, ze komentatu genuen, zer datozen, eta aurreko astean esan duzun bezala, pasazan azan, Cesar sariei buruz hitz egiten ditu ginala, ostira lontan izan zirelako. Eta bertan aipatu genituen, hainbat nominatu zeudela, horien artean Adiolekon, Lexos Kondi, Lexos Konfet, pronunziatzea ikasten ditu naiz, Eta, baina, eterena ez dakit, beraz, Faribak esan beharko dit, 4 Oso, ondo. 85 bai, baina sariak
Baterez. Sariak ze sariak saritu nagusia izan dena, Adiel Escons izan zen, Alberto Pontelen pelikula, 12 nominazioetatikan 7 sari eraman zituena, beraz, irabazte bakarra izango balitzu ez dela, ze pelikula honenaren saria eta zuzendari honenaren saria eraman zituen. Eta gero beste biak ere 13 nominaziorekin zegoen Les Choses qu'on dit, Les Choses qu'on fetek, sari bakarra eraman zuen, eta ete 85 eraman zuen eskutxik etxera. Beraz, sari bereziak. Nik esan abene nuela guztoko, Egia da. Eta nik esan un Adiel Esconsek segulako itxura zeukala. Zeinek? Adiel Lecon. Adiel Lecon. Gustora, katu zea? Bai, indezu pixkat, aurpegia jarri zu, Caracastor, indezu pixkat. Aurpegia jarri dut. Ai. Bai. Tira, zize guaina zalduko zerren Caracastorra. Beste egun batean. Bueno, Cesar sariek horixe eman dute, batzuen garaipenetik eta besten porrotetik, baina badauzkagu, emakume zuzendariei helduta, Ainhoa, joan den astean abiatu genuen, esan? Komentatu nahi dut gauza bat, dala hemen ez ditela eman denbora gidoia aldatzen hasteko, ze oraintxe izan dira, eta Oskarretako nominazioak atera dira, beraz, badator Oskarretako porra Laster. Eta agian datorren astean edo, kontuz. Eta zuzendaritza honenaren saian, 2 emakume daude, hau Oskar sarietan, ez da sekula, bi emakume, eta gaur guk emakume zuzendariei buruz hitz egingo dugu, beraz. Guregatik egin dute. Emakume zuzendarien inguruan aritzeko abiapuntua Women Make Filme, Ainhoa. Women Make Film, ze aurreko astean komentatzen aritu ginen emakumentzako pelikulak eta martxoak 8 inguru hortan, baina martxoak 8 eskezin du egun bakarra izan, egun gehiago izan behar dira. Eta horregatikan ez genuen komentatu bere momentuan, emakume zuzendarien papera ze garrantzitsua den, ez? Eta hortaz konturatzeko ondo dagoen serie dokumentala filminen aurkitzen den hau da, Women Make Film deitzen dena. 14 kapitulo ditu, luzea da. Baina, garrantzitsua iruditzen zait, dokumental honen egilea, Mark Cousins deitzen den zuzendari eta historio egilea da, eta bera oso ezaguna da, The Story of Film deitzen den dokumental serie baten gatikan, esan daitekena errex zineari buruzko dokumentalik garrantzitsuena dena. Beraz, hori egin eta gero emakumeen historiari buruz beste narratiba bat, beste kanon bat dagoena hor aztertzen jartzen den dokumental bat oso garrantzitsua iruditzen zait. Hooray for that. Women make movies great. Zalantzari, abeta zuzendari honek aipatu duzun bezala The Story of Film deitzen den dokumental seriagatik ezaguna da, filminen badago materiale ikaragarri pila honen inguruan, eta ikusgai ere Women Make Film hau, filminen bertan daukagu, Ainhoa? Bai, filminen dago. Gaina, dokumentala dago hainbat ahotsek kontatzen dute, bera, eta horietako batzuk Tilda Swinton edo Jane Fonda bezalakoak dira. Beraz, bertsio originalean entzuteko oso ondo egon daiteke. Eta komentatzen zenuen bezala, egia da Inigo, filminek berak kategoria eta, hainbat kolekzio egiten dituela emakumeen inguruan, ez? Eta emakumeen hainbat... emakumeen zine azkeneako zer da, hainbat pila bat puntu datikan hartu dezakezu, ez? Eta orduan puntu guztiak kontatzeko, kolekzio pila bat eta kategoria pila bat ditu. Beno, filminen ikusgai ikusi dugu trailerra, aipatu dugu Ainhoa Marzoleke nondik nora doan, Women Make Film hori, 14 atal izango ditu, eta tira, itxura ikaragarria daukan proposamena filminen duzue, eta filmindik
filminen hemendik abiatuta ere, askoz material gehiago topatzeko emakume zuzendarien inguruan. Eta telesaili erreparatuta ere, Ainoa, badugu zerri heldu, zelengo astean, bagenuen zerri heldu, eta hortxe utzi genituen, zin egin genuen, geniela eta helduko diegu. Aurreko astean hori da bakarrik pelikulak ikusi genituen, eta badago zer, beti komentatzen duguna hemen, serien inguruan azkenerako askatasun gehiago ematen dizuna historiak sortzeakoan, nahi edo ez izan ez gero, emakumeen pelikulak askotan biopikak dira, askotan superazio historioak dira, oso zentzu antzekoa daukate. Beraz, serietan gauza gehiago ikusi ditzazkegu. Eta horregatikan, hainbat aukeratu ditugu, batzuk ja komentatu ditugunak aurretikan, beste batzuk ez, eta hor daudenak, baina ez dira berriak, hori esan beharra dago. Beraz, The Morning Showekin hasiko gara. 8 seconds to you. Cue her. Good morning. I'm bringing you some sad and upsetting news. And while I don't know the details of the allegations... She's throwing me under the bus. Mitch Kessler, my co-host and partner of 15 years, was fired today. The Morning Show, Apple TV aurkitu dezakegun seria da, eta nik oraindik ez dut ikusi, eta esan dezaket dela gehien ikusteko gogoa dudan seria, komentatu didaten guztiagatik. Jennifer Aniston da protagonista, jende asko ikuste du Jennifer Aniston komedia giroan bakarrik ibiltzen dela, eta horretarako bakarrik balio duela, eta Cake pelikulan adibidez erakutsizun ezetz, eta dramarako pixkat balio duela, eta hemen ikusi dugu trailerrean drama girotik, eta segulako itxura dauka. Bai, eta Steve Carell ere antzeko beti komedia giroan ikusten dugun beste aktore bat, eta Mark Douglas ere hortik handabilena. The Morning Show, Me Too mugimenduaren seria da, esan daiteke, eta lan inguruko botere gehiagikeriaren inguruan mintzo den seria da, ez? Azkenerako albistegi bateko eskandalo batean oinarritzen da, aurkezle gizonezkoari hainbat Me Too kasu ateratzen zaizkionean. Eta komentatu didaten ez, daukan berezitasuna edo daukan oso ondo egina dagoena da aurkezten dizutela pertsonaia hau, oso pertsonaia aurkezle gizonezko hau, oso pertsona normala bezala, oso pertsona jatorra, bere lagunen laguna esaten dena, ez? Baino, mantxo ikusten joaten zera nola ematen diren botere gehiagikeria hauek denen aurre, bera ere konturatu gabe, ez? Azkenerako patriarkatu honen eskemetan nola normala den, baino kanpotikan ikusita, ostras, zer gaizki dago hor. Eta ze ausarta izan bertzaren horrelako gaiak argira ateratzeko. Noski. Diferen izanen pertsonaiak egiten du bezala. Eta Reese Witherspoon ateatzea, eta aurreko astean komentatzen haitu ginean, aurreko edo dela bi, ea seriak orain lehen baino kalitatea hobea duten edo ez, komentatu genuen, arrazoietako batzala, zinemako orokorrean zineman aritu diren aktoreak telesailetara pasa direla, eta kasu honetan Riz horietako bada, Rizak Oskarra badauka, eta orain telesailetan ibiltzen da. Beraz, segulako itxura, Ainoa, apuntatzen dugu. Apuntatzen dugu, eta gauza komentatu den izuen, konturatu zarete inoiz Steve Carellek baduela Jonana Paolaza gaur eguneko aurkezlearen antzi ikaragarria? Behintzat, telesail honetan agertzen den look horrekin, badago puntu bat, Jonana Paolaza eta Steve Carellen artean. Baietz? Bai. Ari gaten agor Googleen begira, zekentzulek ere atera sakelekoa, jarri Googleen Steve Carell, akaso bere aurpegia garbi duzue, edo akaso kontrakoa Jonana Paolazarena baduzue, baina hor badaukezue gaboneko gure streamingean. Hau Jonana Paolaza. Eta Steve Carell ikusteko aukera balin badaukagu, nik uste, badoela, antzekotasun
majo bat, zuk Fariba zer diozu? Bai, ni peantzek uste. Baduela, ezta? Garazi zuk ez. Nik ez. Nik ere ez. Eta Ez, Bai. oso ondo, ez, badator Steve Carell, badator, Fariba goiori mikro etxiko diete. Hombre, Etziazu ez esan. bai, ez. Bueno, herriak hitz egin dezala, dagoeneko gure entzuleak ere baditu horre telefonoaren, streamingaren eta beste plataformen bestaldean, berazuek esan, Jonan Apaolazak eta Steve Carrellek antza ote duten, ala ez, arkakuxo, ez hainbeste ipurdi sexy eta hainbeste gauza, eta ez entragaitzen pixka bat, mesedez. Beno, The Morning Show aipatu dugu, eta beste saiontan aipatu izan dugun, eta, bueno, pixuzko eta gai sendoa duen telesail batekin jarraitu behar dugu, Ainhoa Marzol, I May Destroy Yourekin. Bai. I May Destroy You, etxeko lan bestela bidal nizuena noizbait, eta ez dakit, egin ziren etxeko lanak? Bai! Ze ondo! Ba! Bergustora sentitzen naiz. Bai, ezinezkoa da emakumeen historioa edo emakumeen serietaz hitz egitea gaur egun I May Destroy You berriz ekarri gabe, ez? HBO-ko serie hau hitz egin genuen honetaz eta kontatzen duena berak da, violentzia sexuala zenbat esparrutan ematen den. Eta esparru hauek azkenerako hori da, ez direla lehenengoan ikusten, badakizula zeo zer gaizki dagoela, baina berriz ere, kasuistika horretan, ez? Eta oso ondo lantzen du. Eske nahi pila gustatu zitzaiten. Bueno, nahi eta nik uste dut ikusi duen jende guztiari. Bai, oso ondo dago. Oso ondo dago. Urrezko globoi izan ezik. Hoi da, urrezko globoetan, baina bueno, horre gontzan ezabaida eta pixkat aipatu genuen, urrezko globoetara ez zutela nominatu eta Emily in Paris bai, eta Emily in Pariseko gidoilariak esan zula, barkatu nire telesaia nominatuta dago, baina I May Destroy You ez, eta I May Destroy You egon behar du. Beraz, bere lehiakidea izan zitekeen telesaietako gidoilari batek esaten balin badu, bestea berea baino beto daola, horrek nahikoa esaten du. Zeo zergatik handa, bai. Ibilak dio oraintxe zeitxura ona telesail honek, bai ibila eta argi ibiliz, lehenagora ipatu izan dugu, baina hortxe dago, oker espanaiz, HBO-n dago ikusgai, edo Netflixen? HBO-n, bai. Hortxe I May Destroy You, baina ez da bakarra HBO-n jarraituko dugu, ze baduzu Big Little Lies. Berriz ere, Reese Witherspoonekin. Goiuri komentatzen zuen bezala, Big Little Liesen, erakargarritasun handienetariko bat dituen aktoreak dira, zinetikan etorritako aktore asko ditu, Nicole Kidman, Reese Witherspoon, Laura Dern, emakume aktoreak, oso handiak denak, eta hemen gainera Reese Witherspoonen lana ez da bakarrik aktore gisa, baizik eta bera produkzioan oso sartuta dago emakumeen historioa kontatzen, eta serie hauetako asko berak produzitzen ditu. Eta bueno, hau bere momentuan oso garrantzitsua izan zen, serie bat izan zen, ze bueno, dauka pixkat pinta igande arratsaldetako thriller bat bezala, ez? Dena dijoa, Kaliforniako suburbioa beratx batean, norbait hilda, eta egun batzuk lehenago zer gertatzen den jakin, ikusten joaten zara mantxo, ez? Baina... Mantxo, entzulei abixatu bertzaie. Mantxo, zatela ikusten, eta igual lehenengo atal ikusten haste zeate, eta esate ze, baina, bueno, gero betzen da. Bai, gogor abiatzen da. Neri pila gustatzen zaiten hasieratik, esan beharra daukat. Baina egia da hasieran badirudiela serie asko ze tipiko bat, ez? Eta gero asko lantzen du emakumeen arteko laguntasuna. Da lagai bat iruditzen zaitena fikzioan oso gutxi landuta dagoela, azkenerako etzaielako emakumei ahots handirik eman, eta gizonek uste dutelako emakumea gure artean gaizki emate gehala denak. Inbidia eta bakarrik daukagula. Beraz, oso gomendagarria. Oso.
Every time someone asks me about Ziggy's dad, I'm terrified they're going to expose me. Ondo da, hemen beste proposamena, telesaio pendiente dut, dio Arkakusok, heldu jozu, ikusteke duzu, ezta, Arkakuso? Hortxe duzu, eta beste, bi baditugu, bat oraindik esan da bezala, berriak ez ziren hoien artean, alegia, joan den astean ekarri eta gaur berriz ere gurera ekarri ditugunetatik, eta bestea bai izango da, nobedade edo puri-purian den horietakoa estreinoa. Baina, bertara joan aurretik, Dollface heldu behar diogu, Ainhoa. Dollface aurreko udaran aterazten serie izan zen, HBO-n, ere, eta Kat Denningsen seria da, eta hau nahiko desberdina da, ze beste guztietan drama eman dugu, eta hau guztiz komedia da. Baina oso ondo landutako komedia, hemen ere emakumeen arteko laguntasunaz mintzo da, eta dena bere mutilarekin, aspalditikan dagoen mutil batekin hautsi ondoren, bere bizitza berregin behar duen neska baten inguruan, ez? Eta elementu fantastikoak nahasten ditu, oso berezia da, eta oso ondo lantzen du hori, berak aukeretako badauka, beste mutil batekin hastea, ez? Neska asko hori egiten dute, batetikan bestera, eta orduan bere aukera konstientea, momentu horretan, bere lagunen joatea da, ez? Eta lagunekin berriz laguntasuna. Bakiz horri nola ditze zaio Ainhoa? Nola? Tarzan bat egitea. Liana bat, aurretik urrengoa eusten duzunean. Zeuna! Tarzan bat izena du horrek? Bai, Tarzan bat egitea. Mutil batekin erlazioa maita aurretik, Tarzan. Hori, zuk asmatu ezu, edo ja... Ez. Eske... Bazetorren aspalditik. Are you insane? It's super... Are you insane? Dollface? Don't. What? Eta entzulek diote, Dollface neri lehen atala, baina gero gustatu zitzaidan, eta el internadok denetik du, tximista eta guztia, el internadorekin ari hasi da. Noski, tximista deitzeaz noiz utziko diogu? Inoiz. Tximista, gure tximista? Gure tximista, gurean izan zen. Bai, baina kosta egiten zaigu, Eta, Kandido Uranga dago, el internado, baita? Eta Kandido Uranga izan behar diogu etortzeko... Sarraskia. Gure saiora sarraskia esatera. Tira, hortxe orain artea aipaturikoak, eta Ainhoa Marzo lagurtu horretik, heldu behar diogu estreino bati, Minari, nik lehenengoan... Minetara, goaz. Ainhoa Marzolekin ari nintzen, Minari, eta ez Minari, eta ikusi eta pelikula amerikarra izar korearrekin. Ados, euskeraz ari nintzen irakurtzen, eta etzen euskerazko... Minari, bai. Minari ikusi beharra dago Oskarretako porra ondo egiteko, ze Minari asko daukagu aurten, Oskarretako favoritotako bat da, eta zuk esan duzun bezala, pelikula amerikarra da izar korearrekin. Eta horregatik zala aparta dago, ze Urrezko Globoetan pelikula atzerritar bezala jarri zuten. Nola korearrez hitz egiten duten, eta klaro, hau da, Amerikan jaiotakoi esatea bezala ez duetzaren hemengoa. Baina bai, pelikula zinetan atera dute orain, eta ikusi beharrekoa da, guztiz. Ze agian aurtengo Parasite izango da. Wow. Grandma smells like Korea. 야, 뭐라고? Grandma smell? Korearrez hitz egiten ez dakit asko ulertuko dugun trailerra, baina hor dago ikusi nahi duten entzako. Laguntzen du filmaren estetika ere harrapatzen, ez? Hizkuntzak berak, doblatuta balego, bikoizuta balego, ez? Baina horrela, diogu kolore puntu bat, dira espirituak. Eta pelikula lasaia dirudi, Denak, Arkansasera bizitzera joaten den familia korear-amerikanon baten inguruan. Beraz, Parasite baino lasaiagoa espero dugu.
If that soil ain't wet, you're gonna lose a crop. Ondo da, etxeko lanak egin marko ditugu oraingo hontan ere, eta noizingo dugu beraz gure porra, Ainoa, datorren astean bertan egiteko moduan behar genuke? Itxoin zer, Oskarretako? Ez, apirilan. Ez hau, baina Juan gauzak ikusten eta Juan prestatzen, apostua fuerte dator. Hoi da. Ondo da. Denbora behar dugu ikusteko horregatik diot, baina maratoia egin marko dugu bestela. Guk gaur ikusteko badugu zerbait, Goiuri. Eta Amaia. Egia da. Eta Fariba zer? Biharko. Beharra ez. Nahi badezu, bai. Bale. Baina guk daukagu azterketa. Bihar non dago Mikeli helduko diogu, eta horrexegatik garrantzitsua da ikustea. Landu aurretik. Amaia Marzol, agurtu egingo zaitugu. Amaia Marzol? Bueno. Amaiaren musika txatzen. Marzol agurtzen. Barkaidazu, Barkaidazu. Ainoa Marzol, agurtu egin zaitugu. Ikusiko geha datorren astean. Hori da, datorren astean elkar ikusiko dugu virtualki, eta hemendik 2 astetara kaso, ikustagon 15, 22, 29 gurean izango zaitugu. Posible da baiet. Posible da baiet. Hasi garaia, posible da baiet, orain zalantzak, eta ez dakize, tira. Bueno, Bartzelonarekin gure konexio agurtuko dugu, eta Ainoa Marzol, mila esker, datorren astean virtualki, hemendik bira, aurrez aurren nahi zaitugu. Ondo izan? Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Dagoeneko entzuleak jakingo du edo asmalezak ez zergatik ari garen entzuten kantua, hain zuzen ere gure postal lehiaketa martxan dugulako, abian dugulako, jarraitzen dute postalak heltzen, batzuk oso esklusiboak, azkenekoa jaso genuena oraintxe munduan geratzen den 4 aleetako bat omen da, beraz, ez dira, donolakoak iristen ari direnak. Bai, Fariba olatu aparrean da eskutitza entzuten Fariba, lasai, zoaz olatu aparrean gora. Bazuen postalak gurera heltzeko bidea nahiko erresa dago, Juri. Legezarrari helduta, betiko moduan. Bigarren kafea, Rondilla kalea 15, Tolosa, 20.000 postakodea edo kostapodea, Tolosa. Kosta la kosta, zuek bidali postaz. Aizu, Juri, zuk ustezu Amaia eta Garazik leian parte hartu dezaketela postala bidaltzen badute edo ez? Postala bidali dezakete, baina kafe makina gure entzulentzat da. Ados. Erresa duzue, guk hili kafe makina bat dugu zozketatzeko moduan kafe mordoarekin, produktuarekin, zuen etxetara heltzeko eta lehiaketa hortan murgiltzeko eskatzen ari garena erresa. Zuek guri postala bidaltzea eskuz idatzitako horietakoa izan daiteke, baina izan liteke beste modu batera zuek diseinatu idatzi. Kontua da, posta arruntez iritsi behar duela gurera, garai zaharretan iristen ziren bezala, eta oraindik ere batzuk bidali eta jasotzen ditugun bezala, xe? Amor,
erantzuna, hartu eta eman maitasuna, amodioa da erantzuna, maitasuna, amodioa, erantzuna, amodioa, erantzuna, amodioa, erantzuna, amodioa, erantzuna. Eta zaudete hor, Laster Amaia Arresendek musikaren inguran hitz egin behar digulako, musikaren, pertzeptzio edo eragin mentalen inguruan, edo garunean sortzen dituen eraginez, doinuen katarsiaz hitz egingo digu segituan. Keep Calm and Bigarren Kafea. Noizbait jarri duzue musika motibatzeko? Bai. Eta triste zinetenean oean sartu eta malko ustu arte negar egiteko? Baita. Badakazua bestirik momentu edo emozio zehatzako gorarazteko? Bai. Udararen sentsazioak sentitzeko, parrandan zaudela irudikatzeko... Bai. Musika gustatzen zaigunon gehiengoak ziur nago, hauek guztiak eta askoz gehiago ere egin dituela. Musika definizio zorrotzez, hotsak arau jakinen arabera kombinatzeko artea da. Antolaketa horren araberako emaitza. Baina musika hori baino askoz gehiago da. Milaka sentsazio eta emozio sortu eta transmititzeko hizkuntza da. Elkartasun eta aldarrikapen adierazpena. Edozein hizkuntza edo genero goza dezakegu musikarekin. Inoiz ulertu edo ikasiko ez ditugun hitzez osatutako abestiek emozionatu, haserretu, lasaitu gaitzakete. Edota hitzik ez duen abestiren bat entzun eta hartzen duen esanahia, garrantzia, hori dena da musika. Baina zergatik sortzen du barne katarsia hau musikak? Ez da gustu kontua soilik. Musikak gure burmuinaren kimikan badu eragina. Atsegin ditugun soinuekin dopamina askatzen dugu. Dopamina burmuinaren hainbat ataletan eragiten duen neurotransmisorea da, gozamenarekin lotzen da eta onuragarria da beste gauza askotarako ere, adibidez, jarrerarako, psikomotrizitzaterako, harretarako, humorerako. Eta hori dela eta musikak eragin positiboa izan dezake Parkinsona edo autismoa duten pertsonengan. Some are happy, some are sad. Whoa, we gotta let the music play. What the people need, said a way to make them smile. It ain't so hard to do with me. Musikak burmuineko atal asko aktibatzen ditu. Floridako Unibertsitateak egindako ikerketa baten arabera, beste edozein giza estimuluk baino atal gehiago aktibatzen ditu. Gainera, musikaren arloaren araberakoak dira aktibazio hauek. Adibidez, tonalitatearekin kortex prefrontala, zerebeloa eta lobulu temporala aktibatzen dira. Erritmoarekin ezkerreko kortex frontala eta parietala. Eta eskuineko zerebeloa eta abestien hitzekin Wernicke area, kortex bisuala eta motorra edota erantzun emozionalak. Bino, honek, hobeto ulertzeko denek, ondorengo onurak ekar ditzake. Hizkuntzak ikasteko erraztasuna, sormena garatzea, antsietatea lasaitzea, baikortasuna areagotzea, mina lasaitzea edo sendatzea azkartzea. Musikoterapia ere existitzen da. Terapia alternatiboa da, musikaren bitartez pertsonen ongizatea lantzeko tresna da. Komunikazioa, adierazpena, ikasketa eta harremanak lantzeko erabiltzen da. Noski, musikaren pertzepzioa guztiz subjektiboa da.
entzuten duguna nola interpretatzen dugun, bizipenekin, gure egoerarekin, oroitzapenekin, oso lotuta dago. Baina musikak dituen ezaugarriek asko bidea dezakete zerekin lotzen dugun entzuten duguna. Erritmoa, instrumentuen aukeraketa, ze akorde erabiltzen diren, ezaugarri oso garrantzitsuak dira. Horregatik, antzeko ezaugarriak erabiltzen dituzten taldeek edo talde hauen abesti batzuk multzokatu ditzakegu. Honen adibide da, plataformetan, musika entzuteko plataformetan, kontzentratzeko, kirola egiteko, triste egoteko, taldeak egotea eta gehiengoetan gu ados egotea talde hauekin. Why'd you have to get so low? You're so, you've been waiting in the sun too long. But if you see... Generoek ere badituzte eragin zehatzagoak. Adibidez, musika klasikoak sormenerako eta kontzentraziorako giro egokia sortzen du. Edo saltsak dopamina eta adrenalina askatzen laguntzen du. Beraz, tentsioa askatuz lasaitzen gaitu. Baina gure gorputza aktibatzen du aldi berean. Bestalde, heavy metalak eta antzeko erritmo gogorragoek sortzen duten adrenalina eta tentsioa ez bada askatzen, urduritasunarekin antsietatea areagotu dezakete. Musikak guregan duen eragina, emozionala edo zientifikoa izan, errealitate bat da. Musikak laguntzen gaitu askotan komunikatzen. Ea noiz egin dezakegun dantza, noiz besarka gaitezkeen, noiz geratuko garen ahotsik gabe hainbeste abesteagatik. Lehenago edo beranduago iritsiko da eguna musikaz elkarrekin leku berean eta segurtasun neurririk gabe gozatzeko. Baina bitartean, bizi ezazue musika eta bizi zaitezte musikarekin. Eta gu bide batez Zillotz taldearen aske kantuenekin abiatuko gara arratsaldeko 5:00 bidean gure bigarren kafearen 172. honen meridianora bidean edo. Amaia Resende, eskerrik asko, Zuei. Orain martxa egingo duzu eta arte batean? Bai. Baina gero bueltan zatozte. Noski nola ez. Garazi eta Amaia badoaz, baina lasai gonbidatu bereziak datoz, gai gehiago ditugu, musikaren inguruan aritu behar dugu beste ikuspegi batzutatik, eta baita xenofobiatik gertu Euskal Irrati Telebistan azken ordutan bizizan ditugun egoeren inguruan, horren inguruan ere aritu behar dugu.
Naiz irratian, bigarren kafea. Bueno, gaurre, a ber, azteko. Nik honako izen hauek esaten izkizuet, sonatzutzu baten batek. Ia, Charlotte Cooper. Ez. Xoxe. Xoxe, bale. Gertrude Ederly. Ez. Catherine Schweitzer. Bai, Catherine eta zaritu gara saio honetan. Bai? Bai. Horregatik sonatzen niri, baina bentsi ez dakik kokatzen. Bostoneko maratoian korrikatera zen lehenengo emakumea Bai, eta... ados. Don Fraser. Bai. Mireia Belmonte. Bai. Mona Carbonell. Bai. Ruth Beitia. Bai. Lidia Valentín. Bai. Bai. Edurne Pasaban. Bai. Bueno, txarto bez, ondo. Bueno. Eta adibidez, zer di ez eta sonatzetzu ere emakume horiek ordon? Kirolariak denak. Hori da. Baina, eta kirolari arrakastatxuak gainera, ez? Eta aipatu dituzun lehenengo emakumeak apuntatu egin behar diteu, ez dakigu zein dian. Claro, eta nik aldetzen baizuete mutil kirolarin izanak esateko, igual hainbat okurritu gehiatzu. Gehiago, seguro. Ja, bueno, eta ia esparru guztiztan. Nik egia esateko, orengoak badira eta euskaldunak badira, ustantzeko parezido esango nizkizula. Bai, zua oso aditu esarrelako. Baina historiara begira eta egia da horre gure oihartzunean geratu diren izenei erreparatuta, erabat ados. Bueno, Simon Bales, izen saltari afroamerikar bat, Nadia Comaneci adibidez, bestalde batetik gimnasta rumaniarra izan zen, 14 urterekin joko olimpikoetan parte hartu zuena, eta bueno, abusuak jasan zituena bere karrera bultzatu eta bestaren truke. Charlotte Cooper, 1999ko Parisko Olimpiadetan tenis txapelketa irabazi zuen lehenengo emakumea izan zen, eta Wimbledonen 37 urte zituela, 37 urte eta 282 egunekin irabazi zuen txapelketa Wimbledonekoa, eta bueno, txapelketa horren irabazle zaharrena izan zen bera. Gero Gertrude Ederly, adibidez, 1926an, Mantxako kanala gurutzatzen lehena izan zen emakumea, Erresuma Batua eta Frantzia banatzen dituen kanala. Eta berez, 480.000 dira. Hau da, 788,5 kilometro bat edo. Handa, bueno, gauza da, berak kilometro gehiago, 1000 gehiago egin behar izan zituela, eguraldi txarra dala eta. Bestalde batetik dugu, Catherine Schweitzer, zuek ezagutzen duzuen aia, 1976an, Bostoneko maratoian parte hartzea lortu zuen lehen emakuma izan zen, ordura arte gizonezkoi bakarrik uste zitzaien, maratoi horretan parte hartzea. Eta bueno, berak parte hartu zuen, apuntatu zalako beste izen batekin. Hori da. Eta orduan inorreketzekin emakumea zala. Eta gainera, bera gelditzen saiatu zen, baina ezin izan zuten. Hori da. Eta Don Fraser daukagu bestalde batetik, 100 metro libre igeriketako proban errekorra gainditza lortu zuen beste emakume bat, Mireia Belmonte bestalde batetik, igerilaria danabe bai, urrea zilarra eta brontza irabazi zuen joko olimpiko baten. Lidia Valentín, alterofilia irabazlea, bebai, joko olimpikoetan. Eta bar. Baina, ze gertatzen da? Zagaitik ez dugu ezagutzen nahi beste emakume kirolari, emakume askok goiz uzten dutelako kirola, eta badirudi hori oso goiz azten dela, hau da, lehen hezkuntzatik bigarren hezkuntzara pasatzerakoan kirol jarduera erregularrak behera egiten du oro har, baina beherakada hori askoz nabarmenagoa da nesken kasuan. Eta eurentzako lehiaketaz arduratzen diren eskaintzak urriagoak direlako izan leike? Badirudi 3 arrazoi daudela, ez? Emakumeak kirola ustera bultzatzen dituztenak. Bata da, 16 bat urte adinetik aurrera gitxi gora bera, emakumeek gehiago bilatzen dituztela jarduera sozialak, hau da, lagunei ematen diete lehentasuna, eta mutilen ehuneko handi batek jarduera fisikoak nahiago izaten ditu oraindik. Bigarren arrazoi bat die lehiaketak. Eta neskak lehiakorrak ez direla esan gabe, egia da gehiago bilatzen dutela jarduera fisikoaren alderdi ludikoa. Eta esain beste balde lehiakor hori.
Eta beste alde batetik hirugarren arrazoi bat badau, eta da irisgarritasuna. Hau da, emakumea izan da, gustoko duzun kirolean sartzerik baldaukazu, kirolori praktikan jartzerik badaukazu, kirol horretaz bizitzerik baldaukazu, neskek ez dituzte erreztasun igualak eta erakundeak mutien kirolera gehiago bideratzen dira, eta horrela da. Eta hori bizi izan duen norbait da gure gaurko gonbidatua, dala Garazi Eizmendi. Arratsaldeon. Ui, barkatu Garazi, orain bai. Arratsaldeon ongi etorri. Kaixo, arratsaldeon. Gure entzuletako batek arkakusok dio, Nadiaren paraleletako ariketa hura mundiala izan zen, eta dio Lisa Leslie, emakumezko NBA-an edo WNBA lehen matea egin zuen jokalaria, eta estatuatutako taldeko historiako jokalari honenetakoa. Bai, egon badira, bai. Baina zoritxarrez, eta Faridak dion bezala, erresagoa izango litzaiguke Scottie Pippenen izena ezaguna izatea jende askorentzat, Lisa Leslierena baino, zoritxarrez. Bueno, eta Scottie Pippenek igualetzun mateetan trebetasun berezirik jarkakuxu. Entzule saskibaloi zale asko izango ditugu hemen, eta... Kantxatik kanpo gehiago igual. Baina, hausaz esan duzu edo badakizulako zerbait? Scottie Pippenetaz? Bai. Ezaguna da. Bai? Iruko jortiketetan banekien nik, baina... Garazi Eizmendi etarra dugu gurekin esan da bezala Fariba, eta arekin aritu behar dugu. Batez ere aipatu duzun hortaz, kirolari jarraipena ematearen zailtasunaz, edo zailtasun horren arrakalaz emakume eta gizonezkoen artean. Hori da. Garazi Eizmendi aiatarra da, 22 urte dauzka, eta Euskal Herriko emakumeen gomazko pala txapelketako garaia izan da, Nagore Martin gasteiztarrarekin batera. Azteko nola jolasten da palara? Zer di, bi binen kontra edo... Garazi zuk mesedez. Asko kiteu galdera hori, Bai, palan beti binaka jolaste du bat aurrean da beste atzean, eta gu behintzat gomazko pilotakin. Eta izatea partiduk 25 edo 30, segun txapelketak nola exigitzen. Eta bai, bat gorria izatea beste urdina, hori jakin gozu, Bai, hori. Zu gorria zinen, ez? Batez be. Ez dakit. Ez dakizu. Naiz goatzen. Hori nire intuzinoko zeuze izan da. Baina Faribak kolorekin duen harremana izan da, bai. Sinestesiaren gatik. Egia da hemen Faribaren kirol jakituria ez dela bere doaiek nagusiena, eta beste ikuspegi batetik ari dela aztertzen hau, baina uste du Garazik azaldu beharko duela, gorri eta urdin ez dela norberaren aukera izaten. Ez? Ez, normalen txapelketak exigitzeu, segun etxen balima da, oain gorri koloria zea, eta kanpon jokatze bazu urdina, baina txapelketa pribatutan, antolatzaiek esateu zein partidutan jokatuko zuen gorri eta zeinetan urdin. Vale. Orduan ez da beti favoritua gorria. Nik programa honetara ikastera betorri naz, asko ikasiotela. Akaso estadiziketara jota, Garazik ere topatuko zuken berak gorriz gehiago jokatu dela urdinez, baina hori izan liteke, baina argitu barratzu. Argitu, eskerrik asko argipenatik. Eta, txikitatik hasi zinen palara jolasten, zaitari esker, batez be. Bai, 7-8 urtekin ikuste. Aian egia esan txikitan ikastaro genezkan, azten ordu bat ite genuen palaz. Eta egia da, klaseko desente jute ginala pala ikastea. Eta, nik aparte aita federatua zan, da bere partiduta eta hola beti juten nintzen. Orduan horti da torki eta afizioa. Baina egozuk esan dizun bezala, lehen hezkuntzatik DBH-ko salto hortan, gureko harria mintzak gehienak futbolea juntzian, erabat. Eta orduan ja pala zan, ez dakit, zerbait txikila bezala, ez zain atraktiboa. Eta, nik hor seginun, aia ni bakarrik ibiltzen nintzen palan, bat gaztio beste bate bai, eta horri ibiltzen ginen, gero zarautzen eba ibili nintzen entrenatzen, eta gero ja bakarrik gelitu nintzen, orduan, nere bidea bilatu berri zanun, eta ibili nintzen Hernanin, da azkena Anoetako kluben. Eta zer gertatu zen?
azkenean ingenieritzako ikasketekin hasi zinenean apurbet alde batera utzi zenduen, bueno, iaia behartuta, ez? Kanpora juntzinelako Erasmus bat egiten. Bai, Finlandia junitzen Erasmusen, 4 hilabetez, eta, bueno, han aukerikenekan pala praktikatzeko. Eta bueltan, egia da, nahiko utzita ibili nintzala, ze, klaro, azkenen temporada hortan jokuare bai galdu, eta orduan bestek daude nivel berdinen, eta zuzartzezea eta etzea guztua sentitzen, zebakizu zukoi baino gehiago aldezula eman, baino zaila da maila hortako jauzi egitea. Orduan egon nintzen pixkat perezakin bezala hasi bai ez, eta bueno, berriz hasi nintzala egia da. Eta gero agertu zen COVID-a, ez? Azkenean ezin izan zen duen joaten zinen leku horretara entrenatzen jun, ez? Anoetara. Bai, hori izan zen, kiston, bai, oza, ber, claro, desmotibauta gelditzegea, eske ezin badu entrenatu, azkenen leheno esan deten bezala, hemen bai jokua bagaltzen dijoa, etxen ite deun denboran, eta ere bai, nik nola anoeta juten nintzen entrenatzea, ezin nun nire ritmo ditu, orduneneka inor entrenatzeko, eta hori azkenen, bueno, ni frontoia bakataian da aldet entrenatu, baino ez da berdina, bakarrik entrenatu edo 4 pertsonakin da entrenatzaile batekin. Orduan, hasi nintzen beste kirol batzuta bezala afizionatzen. Mendia nola gertu nekan, da bakarrike alnun jun, hasi nintzen mendira juten, okorrikako talde bat sortu genuen herrian, eta holako gauzak, gauza errexago batea, eta nire lekua bilatzea bezala. Bueno, zure berbetan, zuk esan duzu, ezin da emakume izan eta kiroletik bizi. Eta ja, palan ezinezkoa da. Bai, hoi ezinezkoa da. Ni nire karrera guztian zehar, oso gutxi irabaziet palako partidutatik. Txapelketa, federazioetako txapelketan da, etzaigu ezer kobratzen, ez kilometrajea eta ez ezer, hoi bakoitzak gure aldetik jarri berdeu, eta gero txapelketa pribatutan, batzutan, irabazte bazu bigarren gelditze bazea, emate izue eskudiru bat. Eta gero herriko festetan partidu bat jokatzeko eskatze baizue, gehienetan baino zenbat izatea 50 euro. Hola, gehienea jota. Printzesak eta printzeak ipuinetan bakarrik gaude. Printzesak eta printzeak ipuinetan bakarrik gaude. Eta batzutan igual txapela eta trofeoa, ez? Bai, eta hoxe esan. Sorte apur batekin. Eta eskerrik asko. Bai, ze tokatu izan zaigu txapelketa batzutan, mutila igual txapela eman da neskai ez. Eta hori jazan... Pixan limitea. Bai, hori... Zoritxarrez, hori baino okerragoak ere ikusi izan dira. Gizonezkoi dirusaria eta emakumezkoi etxiko lanak tako tresnak eta oparitzea. Horrelakoak ikusi izan ditugu. Guaindala 3 urte izan zan. Ez da inbeste urte, nik ikusi. Akaso Madrilen edo ez da ginuntzan, baino... Hemen gertatu zen, guindala ez hainbeste mutiei dirua eta neskei vibradore bat edo olako zehose. Bai, olako astakiripa baino gehiago, ez hain urrun eta ez hain urrun ez distantzian eta ez da denboran ere, zoritxarrez, tira. Baina hor badago ez, Helenari ginen hortatik ere, ez da egite, baldin eta zure kirola espalin badago gainera instituzionalki bestuegi eta horre olimpismoak gaur egun baditu ez, emakume eta gizonezkoentzako beka parekoak eta baina girorretan espalin badago zure kirola hor arrakada areagotu egiten da, handia da, eta aurrera egiteko hor sortzen dira zailtasunak ez, unibertsitatea iritsi eta tira, baina ja lan mundura murgildu edo giroietan nun benetan galera ikargarria sortzen dizun, entrenatu behar horrek, eta entrenatu behar horrek ez dizun bueltan ez ere ematen, ez? Nik uste hor dagoela batez ere arrakala hori edo alde nagusi hori, ez da? Bai, azkenen da pertsonaren arabera. Osa, benetan gustatze bat zaizu eta disfrutatze bazu, berdin dizu ez, irabazi jaso, azkenen zure afizioa da, eta zure denbora libreko gauza bat. Baina ja zerbait espero bazu ordutikan, zure denbora dedika berbai oso horri benetan ona izaten, ez dakit drez zemateaino pena merezizun
Osea, gelditu erbazu lanea jungabe horregatik. Ez imposiblea. Nik zehazteagatik, 2019 urtean izan zen, emakumezkoen eskuaxeko txapelketa batean, eta saria izan zen vibratzaile bat, eta depilatzeko krema. Eta irabazlek saria hartu eta federazioara bidali zuten kejatzeko, eta jaso zuten erantzuna izan zen, ziurrenik antolatzaileek broma egin nahi zuten edo humoretik egingo zuten. Ja, puta grazik etzuken. Batez. Ez que ja broma ez da. Zinez gaitza egitea, jazte, ez olako gauzak, Bai, zinez gaitzak dirudite, baina horregatik genion. Baina gertatzen dira. Eta etxeko tresnekin nik horreitzen dut, cross batean edo izan zen, ez da git termomisa emakumearentzat eta diru sariak gizonezkoarentzat eta horrelako gozak gertatu izan dira. Ez da gura esmakizuna, zoritxarrez. Ezer ez da hermetiko, dena dago ezer, kanpoko moldeei kristala kolpatzen dute, orain betiko ageri, orain alabe, giltzapean babestu ala ireki taurez bete. Bueno, eta esan duzu lehiaketetan, kompetizioetan oso gustora ibiltzen zarela, eta azkenan finean, horrek zelan konpensatzen duela gainontzeko, ez? Eta horretaz gain, badakitu bai umei klasek ematen diezula, ez? Pala klaseak. Bai, lehenago, bai, ez dakit, 16 urten eskala, 18 urtekin, bai, 3 urtez usteet emaniela, bai, lehen hezkuntzako aurrei. Eta bai, oso guztua ze azkenen, joean, garrantzitsu irutzeitzaian deporte hori bultzatzea, beti, esatigue, eskubaloia edo futbola. Eta pala da beti, ez dakit, ez balitz existituko bezala. Izango balitz, 8 urteko umen gauza, eta hortik aurrea ja ez dago. Orduan, eta egia da, herrine olako bat eukitzea, jokatzeuna, bare bai, gainuntzeko, bultzadatxo hori ematia, erresagoa. Referente bada, orduan. Ez dakit olakin txerit. Bai, bada. Eta ze puntetan zauzoin? Ze asmo daukazu palarekin jarraitzeko asmorik daukazu? Zein da zure ametsa edo? Oain egia esan nahiko, desmotibauta naho, eske pereza mateit, leheno esan dut emezela, pereza mateit berriz hastia berriz, eske azkena juna izen entrenamendutan, oso joku txarra bezala, ez naiz guztua sentituta. Azkeneko partidutan, gertatu zaigu igual, astelenen esatigu, larun baten partidua, zeia egoera hobeto dago, eta jokatu. Eta igual bate entrenau gabe, ia bete. Eta eske orduan geho ridikulo aiteko, ez da, guain egoera honekin, bai, ano eta jun, azkenen jende, azten behin egongo gehan jendiakin, gero ez dakigu COVID harrapauko deun, beti bildur horrekin, orduan, ez dakit, nire ustez egoera nahiko zaila, orduan nahioet bakarri jun mendia, beti biltzen naizen lagun batekin. Orduan, ez dakit, ez dakat aurre ikuspenik rein da, baina, momentun, dia a dia. Irudi oztopoak hartzen diela, bat abestin gainetik. Ez dakit, noiz izan zen, irabazi zen dunean txapelketa? 16 urtekin? Zu komenta duzun hori? Bai. Ez gehiago konitun. 18 bat, hoi urte nahiko oparua izan zen. Ez igual gogoratzen duzun... Urteiko nena, baina irabazin un hori, eta beste txapelketaren bate, Eta gaztena bezeran itzan desan zien, jokatu, nahezu parte hartu hortan da, ni, nola Eta gero azkenen irabazien genuen. Eta nolako esan publikoaren, harrera edo ikusten zan nesken lehiaketetara jente gutxiago juten zala, edo igual interes gutxiago ez dagoela, edo ez jakintasuna ez, igual jentak ez dakilako nesken pala lehiaketa bat izango dela. Diferentzia ikusten zen du. Orokorren bai.
nesketa betire jende gutxio jutea ikustea, mamutietan gehiago dago telebista, olako gozak, nesketan tarteka finalen batola grabatzen dueleno, zuk aipatu ezun hori, oso egun handia izan zen, gaina 25-24 irabazi genuen, asko itintzan, da gaina EITB grabatu zuen ordunetzako kriston ametsa izan zen epoka hortan. Baina bai, begibiztan daude desberdintasunak. Beno, Garazi Izmendik erabakiko balu palari berriro tinko heltzea, ziur emango ligukela itzakia bigarren kafe hori hartzeko eta kontatzeko pentsa, ez? Kiroletik urrundu eta bueltan den emakumearen historio hau, baina bestela ere, Faribak aipatu den bezala eta oso gazte izanagatik, 22 urte izanagatik, izango du, ez? Inguruko neskia gazteagoen gara erreferente izateko eta oraindik hainbeste aldatzeko dagoen emakumezkoen kirol eta emakumezkoaren palan, etorkizuneko kirolariak sortzeko gaitasuna, beraz, Garazi, aukeratzen duzun bidea aukeratzen duzula, heldu fuerte horri, ze seguru izango duela eragin honik guztiontzako, zego Juriola. Egon palazoa! Guri da pentsatzen, igual Garazik inimar dugu kursio bat. Ez, hainitzen pentsatzen eskolan, heziketa fisikoko klaseetan, esate zigutenen gaur palan, ibiliko gea, nire lagun guztik postu itezian pila bat, pala, ze ondo. Eta nik beldurra diet, baloiei, pilotei, denai. Eta esaten nuen, ez pala berriz, ez que nahi emango, ez que burun emango, ez mesedez. Baina nire ingurukok pozik hasik. Beraz ez duzu nahi Garazirekin ikastarotxo bat egitea bigarren kafean. Ni Garazi argazki kateatzea, bideon grabatuko jo, eta nik gatuko naiz, zuei behi da, ber, zemuz ibiltze zeaten, eta erreportajetxo bat ingo deu, eta... Nik imaginatzen nik ikastarotxo bat. Nik aspaldi jokatzen unpala, baina goia utzi eta bentxe bastakide igual, erakutsiko baligu pixkatola, ez? Bai, zuek? Ni prest, Bai, bea prest? Uste zu prest, nire guztua monintzak Garazi, baina uste Fariba eta Juri ez daudela oso. Akaso, Amaia eta Garazi bai engo dia palan jokatzeko prestago. Baita Amaia barre. Gogorra latza eta zaila. Agurtu egin barko du gure gaurko gonbidatua eta eskertu noski gurean egon izana, Garazi Izmendi, heldu diezaiola esan da bezala altzen diozun bideari, baina sordezazula zuzenean edo zeharka emakumeen kirolean oraindik ere badiren arrakala horiek gutxitu eta aldela sontzitzeko bidea bintzat. Eskerrik asko zuei. Eskerrak zuri, izan ondo. Ez zaudela. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Kaixo, Ibai naiz, ibilbedikoa, eta gure azken laneko kantu bat aurkeztuko dizuet, Iraez. Iraez galesez erabiltzen den hitz bat da, eta pixkat gurera ekarria herri mina litzateke itzulpena edo, baina herri min edo nostalgia berezi bat, dakizuna ez dela berriz ere inoiz itzuliko. Ikasteko argibideak aukera itzuliko dira baina bitartean kartzela nostalgiari nostalgia eta zurari anztura nostalgiari nostalgia nostalgiari nostalgia eta zurari anztura nostalgiari nostalgia
erakutsi zulo garbiak eta eskua luzatu didazu estu hotz eta estu hotz eta estu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta guk aurrera egin behar dugu, arratsaldeko 5:28 minutu, gaur zuzenean ari garen honetan akaso izango dugu zuzeneko anpoltxina diote hemendik, eta zertan poltxina, Goiuri? Zesan didu horrek? Zuzenean irikiko dugula, iritsiko zaigun oparia. Badirudi, badatorrela opariren bat guretzako, gutun bat eta opari bat, eta boltxa batean etorriko da, eta boltxa zuzenean irikiko dugula. Hori da. Ai, ama, kontuz, erdaban barru. Iritsi da, junda korrika. Ala ez Zoaz bere bila. Ez da ia izango. Ai, ama, un momentu magikoa historian, kontatu behar dizugu. Atean daukazu, diote, ai, ama! Benetan, bida, guari ginen hemen, anpoltxina zer den kontatzen, eta norbait etorri da, boltxa bat botadu gure estudiaren ateko parera. Esto estan dengo. Baina korrikaldi egin du postariak. Nik uste Jon Liz bera izan dela ezin izan ez ikusi emaia. Segituan Goiurirekin hitz egingo dugu musikan eskutatzen diren mezuetaz, baina uste dut anpoltxin honek merezi duela Goiuri. Goiuriren erreportajeak bosta xola. Barkatu baino. Beka, bigarren kafea. Eta poltsa eta guzti. Postaria iritsi da jarri du Jon Lizek beak. Bai, Jon Liz bera zen. Jon Liz mesedez. Barkatu da. Edo Axuri beltza edo biak. Aizue, animatze bat zeate, atxaldeko 6 bukatzen degunean, kroketak aman gurekin, Hoi da. Hola ikusten da? Ikusten da primeran. Bueno, momentu enten ari gara jaso dugun kutxa irekitzen. Hor, postalba baino gauza gehiago daude. Bide batez, baliatuko dugu momento, zuei esateko entzuleok gure postal lehiaketan parte hartzeko aukera baduzuela. Ea, bai ikusiko du. Hortarako... Paperak enduta, eta ireki dugu, eta dago, beste... Kaxa bat. Zapata kaxa bat. Taia hundiko zapata kaxa bat. Botak edo. Hola, bigarren kafea. Ama... Urdurina, esate bibiak, nire bai. Markatu nire hainikan dago. Ai, ama, ze, Goiuri. Esan. Bueno, hemen dago idatzita kartatxo bat, gutuntxo bat. Irakurri behar dugu edo ez? Ez dakit. Vale, venga, bai. Kaixo bigarren kafea. Hemen doak izue, abildua Jon Liz eta abildua Xuri Beltza modu virtualean koordinatzea lortu dugun opari hau. Postal bat, ez den arren, postal txapelketarako puntuak emango dizkigulakoan bidaltzen dizuegu. Honekin batera, COVID-19 protokoloa errespetatuz sorturiko gaieta pertsonalizatuak bidaltzen dizkizuegu. Tolosako 3 gaieta, lantaldeko Tolosar... Tolosako 3 gaieta, lantaldeko Tolosar... Bakoitzarentzat bat. Eta bigarren kafeko gaietak gonbidatuentzat. Ili kafeteraren irabazleak bagara, gaieten moldeak bidaliko dizkizuegu. Besarkada bat, eta bipa herri guztiarentzat. Oh my god! Barkatu. Tolosako azulejoa gaieta
ezin tolosarragoak. Ezin tolosarragoak. Eta bigarren kafea. Ai, ama! Wow. Gaietetan jartzen du, dago Tolosakoa ezea baldosen edo denarakoien marrazkia, eta beste gaieta mota batzutan, bigarren kafea idatzia, gaietan bertan. Osea, barkatu. Nola bota dezute, hau... Eske, Amatxo postaria ez da oso... Nola esan... Ez duz kontu asko euki. Ez. Barkatu, eske ezin dut. Ez doramena. Menajea iritsi da ere. Bueno, hori iritsi zaigu ez da itea edo esnea botatzeko katilua edo... Barkatu? Bueno, ja, aurrera egin marko dugu saioarekin, Juri. Loriko zaizkizu gainera, kontuz... Eta katiluak zoragarriak dira, baina argazki publikazio batean sare sozialetan erakutsiko dizkizuegu, ados bazate. Kontu zain nintzen inigo, zez. Bueno, Amaiari bihotza dotik atera zaio ikusi dituenean katiluak gola zikoa zela. Eske, nagor urduri ikusi detenean pertsona, paketea horrutzen, ja hasi naiz korrika, eta ja... Xuri beltzak gaur amaitxita dago, bai, arrazoi duzu, baina beste kroketa gileak baditugu herri honetan, ez dakit animatuko zaren, gu konbiatzen dugu, Xuri beltza. Oida, etorri eta kroketa jata jungo. 6 bigarren kafearen atean. Eta horren bai, Goiuri kontatu behar dizu ez zerbait. Urduritasun honekin? Ja. Bueno, badaukar erlazio pixka bat, Bai? Bai, ze hau oso misteriotxua izan da, eta ni misterio pixkatek hartzera nator. Ze irikondairak ezagutzen dituzu, ez da? Interes handia pizten dute. Badakizu irikondairak naiz eta edatzen dituztenen aburuz benetakoak diren, oroar ez diala egiak eta ez dutela errealitatearekiko oinarri sendorik. Generalean gehiegituta eta distortzionatuta daudelako. Zuek ezagutzen duzue baten bat? Bida, adibidez, burura etortzen zaizkit. Doraemonen azkeneko atala ikusi eta bere buruaz beste egin zuten umeen kondaira. Pokemon ikustean atake epileptikoak sufritzen zituzten umeak. Arginanoren Guardia Zibilaren txistea. Arginanoren Guardia Zibilaren txistea. Etzen inoiz gertatu. Ana Obregoni titia lertu zitzaionean hegaldi batean. Hori etzen inoiz gertatu. Ricky Martin zen edo Txaian, mermelada eta txakurrarena? Ricky Martin, mermelada eta txakurra. Talia Beslariak bi saietxe zurkendu zituela deabruari eskaintzeko, bere bizitzan berriro ere sekula ez gizentzeko. Bueno, mordoa daude. Baina nik gaur ez nator horiek. Marilyn Mansonek bi saietxe kendu zituela bere zakia txupatu alizateko. Banekien bai azalduko zela gai hau. Baina nien nator horiek azaltzera eta horietan sakontzera. Nik gaurkoan musikaren munduko kontairak aipatzera etorri naiz. Eta gaietak jatera. Eske, barkai guzu, aurrera egingo dugu, baina flipatuta gode oraindik. Jaso dugu opari bat, entzule agurgarri zareten horiek, lokaleko atean utzi dutena, edo gure entzule batek egindako opari hortan, opari utzi eta korrika aldegin du, edo postariaren geolokalizazioa benetan jarraitzen ari ziren eta ikusi duten gure ate ondoan zirela. Baina esango genuke lehenengo aukera izan dela. Bigarren kafeko katilu pertsonalizatua, kafea zerbitzeko edo esnea zerbitzeko bitxarra edo hortxe daukagu gaietak, bigarren kafea gaietan bertan dagoela. Eskerrik asko Iarliz eta Xuri beltza izan dira. Gora zuek, gora herria. Soilik herriak salba ezak herria. Bipa denontzako gaur. Hori bai, Goiurik idioiak marko duten, nik ez da egitetan nola egiten da. Venga, Ludoviko, sartu akordea, jo, Aipatu duan bezala, musikaren munduko kondairak kontatzera nator, ze izan ere abesti batzuek beraien melodia zaratago bizitza propio dute. Musikak jendearen irudimena berotzeko joera du oso gai urrunetatik eta interpretazio txarrak edo besterik gabe bere sorkuntzaren inguruko pasadizak direla eta zenbait musika piezek kondairak, zurrumurruak eta esamesak sortzen dituzte beraien inguruan. Horrelako kasu ospetsu asko daude. Batzuk ospetsuak dira mezu satanikoak izkutatzen dituztelako eta besteak ustez entzulari eriotza ere egiten dietelako.
Abesti asko hamarkada askotan zehar zaleen arteko eztabaidak piztu dituzte. Abesti jakin bat txakur bat eskaina zegoen ala ez, edo melodia jakin bat alderantziz interpretatutako pieza klasiko bat den ala ez. Errepasa ditzagun kondaira, madarikazio, bitxikeria eta era guztietako pasadizoi lotutako abestiak. Baina, bueno, guazen abesti izena jartzea. Bestela honek ez dauka graziarik. Adibidez, askotan aipatu da Led Zeppelinek Stairway to Heaven abestia satani eskaini ziola. Edo Queenen Another One Bites the Dust porru bat erretzeko gonbita bat dela. Alderantziz entzuten badugu, It's Fun to Smoke Marihuana, divertigarria da, marihuana erretzea, esate omen duelako. Entzun dezakegu inoa? Entzun duzete? Bai, uste duzu benetan esaten dula It's Fun to Smoke Marihuana? Badirudi baietz, baino, bueno, ez dugu baieztapenik jaso. Baino, bueno, bai, haizu, entzuten da eta ez dakit apropos egindako zerbaiten edo kasualidadez. Baina, bueno, nik gaina askotan pentsatzen dut horrelako gauzak deskubritzen dituztenak, zeratik aidia abestia alderantziz entzuten. Ja. Ez dut ulertzen. Eta askotan azaltzen dira. Bida, jartzen badezu abestia hau alderantziz eta ez dakitze volumenetan ez dakitze entzuten da. Eta nola iritsi dira? Nik baino lagun bat hori egiten zula eta bialtzen zizkigula en plan de abestia hau atzeraka guapoa da. DJ munduan murgitzen hasitzaren jendea eta pixkat bai. Eta gero badao jendea abestiari buelta ematen diona abesti berriak sortzeko. Pixkat atasko kreatibo hori bokazu. Abesti buelta eman da. Hemendik pixkatu la idea dauta. Bai, baina bueno, batzuetan alderantziz entzun gabe ere mezuak entzun daitezke. Adibidez, Mana talde mexikarrak El Txaman abestian mezu bat eskutatu zuen, baina adi egon behar da. Gutxi gara bera bestearen 3. minutuan hasten da, guk moztu dugu zuek entzuteko. Adi, Entzun duzue? Badirudi, soy Satanás, Satanás naiz esaten duela. Baina esaten du esdrújula moduan, soy Satanás. Soy Satanás. Barkatu, esdrújula ez llanoa, bai. Entzun. Soy Satanás. Vale, hori goiurita biok izan gara, baina orain gui xilik egon da entzun berriro. Ez ondin deun, Orain erresago entzuten da, ulertzen da. Entzuten duzu. Gian horrek azaltzen du zergatik Fer eta taldekidek oraindik indartsu jarraitzen duten musika egiten. Wow. Eta... Zer dute jende honek tximeletekin? Zenbat Manaren letretan agertzen dira tximeletak? Bai. Nik dauzkate 5 hitz poltsa batean sartzen dituzte, atatzen dituzte, eta ordena zaldatzen dituzte, eta bestiak dauzkate. Eta hitzak dira, tximeletak, Espainiak, bihotza, maitasuna, bihotza tximeletak, maitasuna bihotza zuni, maitasuna bihotza tximeleta. Bai. Tira, ondo. Abestiari bueltak ematen badizkiote, ja, diskografia bikoizu ezak. Nik esan bat nizuen, ez badezue ulertu, esaten duna lasaioteko, baina ez gero kontatu naiz hau ez doa lago bera. Eta geroz eta uler gaitzagoak diela jarriko ditugu. Mezutxoak. Bai. Adibidez, ezagutzen duzu Lui abestia? Bueno, mundu guztiak ez luke jakingo bere izenburua edo egileak esaten, baina planetako abestirik ospetsunetarikoa da. Eta filme da telesail iparamerikarak ikusi dituen edonork berehala identifikatuko du Estatu Batuetako unibertsitateko festetan entzuten den abestia bezala. Hala ere, arrakasta handia izan arren oso baldintza eskaxetan grabatu zuten. Mikrofono bat sabaitik zintzilik zegoela. Esan ohi da eta arrazoi osoz historiako hit okerrenetariko bat dela, naiz eta horretan datzan bere xarmaren zati handi bat. Grabazioaren kalitate txarraren ondorioz, letra neurri batean ulertezina da, eta mundu guztiak abesten zuen zer esaten ari zen ondo jakin gabe. Zenbait esaldik ahotsa mikrotik ainurrun dagoenez nahasiak ematen dute. Horrek noski jendearen irudimena piztu zuen eta are gehiago 60ko hamarkadan, ze badakizue hamarkada horretan,
jendea oso pozik bizizela. Eta beraz, Luiren hitzak benetako zentzugabekeriak esaten zituela, hasi ziren esaten. Oso ondo ulertzen etzen edozein esaldi anbiguo bat batean konotazio sexualeko guarrada bihurtu zen. Entzun. Hain bero. Zen. Pentsa, FBI-ak, Estatu Batuetako poliziak oso serioski aztertu zuen gaia, eta behaiek uste zuten, The Kingsmen taldeko kideak, felazio eta jarduera erotikoi buruzko abesti bat egin zutela, eta horrekin gazteak gaiztotzen ari zirela. 2 urte igaro zituzten abestia, eta abestiaren nondik norakoan aztertzen, eta azkenean kasu artxibatu zuten, zeukan zentzurik. Logikoa denez eta pentsatzekoa denez jatorrizko letra nahiko inozentea zen, baina abestia eta bereko endaira ez ziren gauza bera izango hainbat hamarkadatan jendearen artean egia balira bezala kantatu diren ordezko letrari gabe. Bukatu zego bestia. Jundira. Agur! Baina, hitz erotikoekin ala gabe egia esan urrengo abestia baino asko inozentegoa da. Abesti hau, Love Rollercoasterrek Barkatu, urduri jarri naiz. Lasai. Baina, bueltatu naiz. Lasai. Osondo. Ez que jarri naiz gaietetan pentsatzen, eta jone hitzai. Eta jone hitzai. Urrengoa adibidez, Glammy Sunday. Resla Seres, piano jotzaile hungariarrak konposatutako abesti triste bada, Billie Holiday bezalako bertsioekin arrakasta handia lortu zuena. Abestiaren jatorrizko bertsioak suizidioa hitz egiten zuen letra deprimagarri bat zuen. Eta gaiaren arrakastaren ondoren, lehendak dio hainbat gorpu aurkitu zituztela, disko jogailuetan behin eta berriz abesti hori entzuten zen bitartean. Hau da, polizia edo familia edo lagunak etxera iristen ziren eta gorpu bat aurkitzen zuten eta disko jogailuan abesti hau entzuten zen. Seresek berak, abestiaren egileak, bere buruaz beste egin zuen 60ko hamarkadaren amaieran, eta horrek kondaira berretsi besterik ez zuen egin. Orain, harrigarria iruditzen zaigu, eta badakigu esamesa honek ez duela ezanka ez buru, eta ez dagoela entzuten duena hiltzeko gaiden musikarik, baina badago jendea historia ezagutu ondoren abesti entzutera usartzen ez dena. Horregatik, abisatzen zaituztegu gu entzuten ari gara, beraz kontuz. Abesti honen kasua hain da ospetsua hainbat pelikula egin direla kanta oinarritzat hartuta. La Caja Kobak filma adibidez. Daniel Monzonek zuzendu zuen eta Jorge Gerrika Etxebarriak idatzi zuen gidoia. Idazle estatu batuar bat oporretan doa Mallorcara, bere neskalagunarekin, Silviarekin. Silviak dei bat jasotzen du bere mugikorrean hartzen du eta abestia entzuten hasten da, deiaren beste aldean, eta deia bukatzen denerako bere buruaz beste egiten du. Berdina gertatzen da irlako hainbat tokitan, baina ez dut gehiago kontatuko bezala spoiler bat egingo dizuet. Baina tira, Gloomy Sundayren kasua oso iluna da. Goazen beraz aldarte aldatzera. Askotan, kondairak gaizki ulertuetatik sortzen dira. Abestiaren mezuak gaizki ulertzen dugulako, Luiren kasuan bezala, edo Bryan Adamsen Summer of 69 abestiarekin adibidez. I got my first real six string, bought it at the 5 and dime, played it till my fingers. 69ko uda, zein hippie ez da? 1969ko udara, maitasunaren udara, Flower Poweraren udara, Woodstockeko udara, gizakia jargira iritsi zen urtea, Beatlesen azkeneko kontzertuaren urtea. Urte hartaz hitz egitean, Bryan Adamsen Summer of 69 abestia etortzen zaigu burura. Baina, zuek uste duzu benetan Bryan Adams udara mitiko hortaz ari dela abesten? Gozat esango izut. Nizan super Bryan Adams zalean, gaztetan,
nire nerabearoko lehenengo diskoen artean zeuden, eta bestia milak aldiz entzun dut. Eta baina beste kontuak egiten esaten, Brian Adamsek 79an nolako bizipenak, eta... Baina nire konturatu. Hoixe esan behar nun, Brian Adams 1959an jaio zen, beraz 10 urterekin, ia ezinezkoa da berak edo bere lagunek abestian azaltzen diren gauza asko egitea, ezkontza aipatzen da, armadara joatea, hori 10 urterekin ezin duzu egin, beraz, agian abestia ez da autobiografikoa. Adamsek berak askotan eman du horren berri. Abestiak sexu esplizituaz hitz egiten du. 79 postura egiteaz, jarrera sexualaz. Ez 1979ko udaraz. Baina badu autobiografikotik, Bere hitzetan, lehenengo aldiz, sexu jolas hori, 79a probatu zueneko oroitzapena ez galtzeko idatzi zuen abestia. Dena dela abestitzarra da, Eta uste dut, baduela autobiografikotik eta baduela musikaren historian gertatu den zerbaitetik. Bada Brian Adamsen kantuaren hasieran esaten du me and some guys from school had a band and we tried real hard. Guk eskolako gazte batzuk, lagun batzuk, talde bate izan genuen, eta saiatu ginen gogor, but Jimmy Kidd, Jody got married, I should known, ez da inola oskatu, I should have known we'd never get far. Eta uste dut hor badagoela, autobiografikotik aurrera egin eta bidea egin zuen musikaritik eta bidean amore eman zutenetatik eta sozati politerutu zait beti. Baina total, Brian Adams beste zorbaiti buruzari zela. Edo behintzat beste zorbaiti egin eiziola referentzia. Oida. Baina gurean ere horrelakoak gertatzen dira, Zenbat aldiz abestu ote dugun, guk edo ingurukoek ertzainak taldearen aitormena gure maitasun historio batean pentsatzen edo maitale bati eskaintzen. Ez dira betiko garaionenak. Egia esan, inoiz ez da agerian geratu Arabako taldeak ze transmititu nahi izan zuen. Batzuek diote aitormena taldearen agur gisa konposatu zutela, banantzea planteatzen zutelako. Hala balitz kuriosoa da, ze abesti honek Josu Zabalaren konposizioak sekulako ospea ekarri zien eta horrek bizitza luzatu zion taldeari. Baina aitormenaren benetako edukiari buruzko bertsiorik zabalduena taldearen eta drogaren arteko harremanarena da. Garik noizbait esan izan du furgonetan elkartzen zirela kontzertuak hasi baino lehen droga kontsumitzeko. Beraz askorentzat desintoxikazio prozesua kontatzen du abesti honek. Dena dela dudarik gabe izan pertsona batetiko taldearekiko edo drogarekiko maitasun haustura bat izan zen eta baita agur bat ere. Kondairak direla eta ez direla guk abesti hauekin gozatzen jarraituko dugu. Batzuetan musikak sentiarazten diguna letratik haratago baidoa. Eta nork daki, agian erreportaje hau alderantzi zentzuten baduzu, mezu izkutu bat utzi dugu. Hala ez, nork daki, ausartzen zarete deskorritera? Beldurra ematen digu. Hartu gabe arrunt bilakatuta. Hartu gabe heldu gara mugara. Mundua jautzi zaigu gainera. Maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Ez dakigu non dagoen obere. Eta entzuleari gozat esango diogu, ez dakigu non dagoen oberena, baina guk badakigu urrengo 9 minutuetan arratsaldeko 6etara bidean gai polemiko batetaz aritu behar dugula, edo akaso ez, ze ez dakit polemikarik baute den hitz egin behar dugun gai honen inguruan. Egon badago, luke, akaso. Esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz,
aitortzen dut izan zarela ine bizitzaren onena, baina orain maitiaren baino lehen aska gaitezan. Bigarrenak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta polemika Garazi Lasa Almandozek kontatuko digu, eta entzule batek dagoeneko erantzun digu, ez dago polemikarik, akats bat da eta kitxo onartu besterik ez dago. Ados, baina hori esan egin nuen, akaso polemikarik elukela egon behar, gertatu ere etzuelako gertatu behar, baina entzuleak esango da, ber, zertaz ari zarete. Barka iguzu, azkarregi goaz batzutan. Helduzuk Garazi honi. Bueno, Blue Lives Matter mezuarekin aurkeztu da baserriko Gontza lehiakidea saioko azkeneko atalean. Poliziaren alde egiten duen Amerikeko Estatu Batuetako talde ultraeskuindarraren esaldia duen jertxearekin. Polizien bizitzaren alde egiten duen mugimendu ultraeskuindar hau 2008an sortu zen eta beste mugimenduek ez bezala, honek ofizio bateko pertsonak saiesteko egiten du burruka. Polizien kontrako erasoak epaitzeko eskatuz. Hauek ere diskriminazioa jasan egiten dutelako. 2008an poliziaren eskutik George Floyd afroamerikarra hilzenean gora egin zuen mugimenduak. Black Lives Matter mugimenduaren kontrako manifestazio hauetan eskuin muturekoak, arrazistek eta neonaziek hartzen dute parte. Baserria saioko ikusleak segituan erreakzionatu zuten Twitterren. EITBek ezer egin ez duela ikustean, partaide batek horrelako mezua duen jertxearekin telebista publiko batean agertzean. Alakoetarako, EITBek bi neurri dituela salatu dute, eta beste zenbait mezuarekin eduki duten jarrera ekarri dute gogora. Horren adibide da 2018koa. EITBek aiaraldeko ekoizle bati Altsasukoak aske kamiseta zentsuratu ziotenean. Kontraesan hauen aurrean, EITBek azalpenak ematearen zain daude Twitterreko kideak eta horrela euskal Twitterlariak Black Lives Matter eta baserria EITB gaiak azken orduko gairi komentatuenetarikoak egin dituzte. Baina EITBek ez durendik hitzik esan eztabaida honen inguruan eta hori egunkari irrati eta zenbait egunetan gertaeraren inguruan hitz eta eztabaida egon dela. Eta honen oinarrian aipaturiko eztabaida eta aipatzen ari ginen bezala ez dakigu eztabaida noraino luzatu behar den, baina garbi dagoen zerbait badago eta da Euskal Irrati Telebistak ez duan inguruan oraindik ezer esan, eta horrelako mezuak iraingarriak, eguingarriak, giza eskubideen aurkakoak direla, eta Euskal Telebista Publikoak elukela horrelako ezer ahalbidetu behar. Gero sakonago azter genezake. Zehari garen egiten Euskal Telebista Publikoarekin, noruntze doan hau, zergatik horrelako saioetan horrelako jarrerak, baina abia puntu bezala uste dute eztabaidarako tarte gutxi dagoela, ez? Goiuri, amai, ezakit. Bai, ni ere ados katearen erantzun baten zai, ze uste dut zerbait esan beharko luketela, eta bestela argi dago, Txiolandian ikusi dugu jendearen erantzuna, eta ez dago eztabaidarik, ezin da onartu telebista publikoan, Euskal Telebista Publikoan norbait horrelako arroparekin ateratzea. Entzuleek diote, fasistak badira ez dago eztabaidarako margenik. Alaxe da, argi eta garbi, gorrotua sustatu, giza eskubideen aurka egin, eta horrelako mezuak edatzen dituzten arropak eta pertsonaiek elukete Euskal Telebista Publikoan egon behar. Ziurrenik elukete telebista pribatuetan ere egon behar, eta hor askotan aipatu den kordon sanitario delakoa, eta bar, baina gutxienik uste dut ardura hori bai exekutu bertzaiela edabide publiko bati eta ardura hori, oraingoz ez dugula ikusi, Axuri Beltzak dio ETBek betikoa egin godu, itxaron eta isildu. Etxekoa bada, txiton. 2018an egon zen beste horrelako kasu baten aurrean,
hori, Garatzek azaldun duen bezala, zentsuratu intzuten, eta ez zuten elkarrizketa aurrera eraman, eta orduan Maite Iturbezan EITB-ko zuzendaria, eta, azalpenak eskatu zitzaizkienean, edo, behaiek erabaki zutenian azalpenak ematea, EITB, Euskal Irrati eta Telebistaren estilo liburuaren puntu bat gogorarazi zuen, esaten zuna, pertsonak bertara juten zienean, ez ziela bakarrik behaien parte hartzea izan martzela garrantzitsua. Ez publizidadea egin, ez helburu pertsonal edo komertzialak, hori da. Eta horregatik erabaki zutela zentsuratzea. Oraingoan ez da hau gertatu. Eta ikusiko dugu ez esaten duten edo ez. Nik askotan pentsatzen dut olakoak gertatzen direnean, ikuslea ohartu bada, bertan dagoen norbait ohartuko zen. Bai. Noski. Zenbat pertsonak ikusi dute, eta isildu egin dira. Eta zergatik isildu dira. Agian norbaitek ere salatuko zuen momentuan, baina igual ezintzun ezer egin beak pertsonalki ere. Hori ere ez dakigu, ziur. Hementxe dioten zule, gu behin bota gintuzten plato batetik gazte independentisten kamiseta eramatearren, batu dugu, Altsasuko kasua, eta jertxea edo kalera izan zen aukera. Bai. Zoritxarrez guk agurtu behar dugu, gaurko saioa, eta, eztabaida bortxe geratuko da airean, Euskal Irrati Telebistaren erantzun publikorik dagoenaren zain, baina jakinik erantzuna dena delakoa dela, ez dela nahiko izango, dagoeneko egon delako Euskal Hedabide Publikoa xenofobiari, arrazakeriari eta giza eskubidei aurka egiten dien mezu bate zabaltzen, eta uste dut horrek ondorengo edozein aitzakia ere ardura ere motikan pozten dituela. Gaurko saioa agurtu beharko dugu, Faribasi janeri agurtu behar dugu, baina erabaki dugu ez dugula hemen drama bat egingo. Ze ez da gur bat, da gero arte bat. Horrela planteatu dugu. Eta gainera egin behar dugu Pijamas Party Madrilen, eta Fariba entrevistatu beharko dugu, beraz, hortxutziko dugu leun, eta dramarik gabe. Drama barik, jabadeko nahikoa eta. Fariba, datorren astelen hortar arte. Garazi, eskerrik asko, eta bihar arte. Hori da, bai. Txanpartu dugu dagoeneko. Amaia, zuere bihar arte. Neski. Goiuri, zuere bihar arte. Bihar arte. Eta entzulei kontatuko digu bihar, Faribaren. Kontatu dugu saio hasiran, entzun beharko duzu berriro Axuri Beltza. Izan ondo guztioi, plazer baduzu, bihar arratsaleko 4:00 aurrera hementsi izango gara, bigarren kafean. Naiz irratiaren sintonian. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.